Vale, guazen Santanakin. Atzo esan genuen, bi akorde, la menor, malba ez dakiten dago, baina la menorren dago flipat. Bueno, la doriko. La eta re mayor. Vale, la menor eta re mayor. Claro, ja, akordeak nahiko berezi dira, vale? Osea, segun nola jotzen duen, segun ze estilotan, sonatuko rollo medieval, segun jotzen malin batzu rollo funky, funkina ez baita asko erabiltzean progresioa da. Gero baita pues hemen ez, latinen baita asko erabiltza. Kasu honetan, latin estiloa ez, Santana. Vale, eta hemen sonidotaz leheno hitzeiten egon gehala, pixkat, eta bar. Santana, entzunte mazue, Santana ez, sonidoa da como bastante crudo, ez? Ez dakit nola esplikatu. Osea, distorsioa bauka, vale, deixente, baina ikuste hor amplia como crunchy dala, ez? Crunchola distorsioa, baina ez dala distorsión de alta ganancia bizik. Eta, de hecho, nik bakit, osea, Santana, frikioa naiz, eta gitarrista asko erabiltzituzten amplik eta kontrolatzen ditut, ez? Eta kasu honetan, erabiltzen mesa bugi bat, eta jarri maizuet hemen, asmatzeten. Vale, hau da Kemperran pagina, vale? Bueno, kontrolatzeten amplik eta bidena. Eta, bilatzeten, ni baukat, mesa bugi, bere ampli exactoa hemen baukat klonatuta. Tipo bat iteitunak, hau dia, mesa mark. Vale, hau izango zen, vale? Mesa mark 3, bueno, uste hau zeak Santanak eraltzera mesa mark 2 plus, holakon bat, vale? Baina, bueno. Eta hemen dauzkat, fijatzen bazeate, hau da frikada total, baina, bueno, ganantziak, ez? Osea, azken finen hauek dira, amplifikadore horrei indako argazkik bezala, osea, sonidoan argazkia, edo. Orduan, hemen ikuset ganantzia erdibiden dagoela. A ver, nola sonatzen honek. Bueno, delayak enduko jot. Reverb asko dauka. Reverb kenduko jot baita pixkat. Bueno, bastante pinta hona, honek. Vale, favoritoan jarrikot. Kopiatu ingot. Eta pasakoet nire hankakin kontrolatzeko lekua. Vale, hemen nion gozara. Eta guain pixka konfiguratu ingot, gainetikan. Amplia volumena joko de pixkat. Vale. Agudo pixkat emango jot. Presentzia baita. Vale, guazen entzutea bere gitarra eta konparatzen jutega, vale? Incluso ganantzia gutxigo daukala esango nuke berak. Horren zutea, oiteunen, zutea como ganancia gutxigo, a ver. Bai, gitarristak askotan nik behintzat hasieran goatzen nahi, gaina metala eta asko usatzen daitela, pekatzen un hortaz asko, ez?
ganantzia pila bat ematen egon denai distorsioa muerte, eta ostia, gero kontuatzeak gitarra askok ez dauzkatela inbeste ganantzia, eta claro, ze pasatzea ganantzia gutxigokin zailagoa dela jotzea. Gehien notatzea faiok eta bar, orduan, baina soinua ez dauka zer ikusik. Iker, mantenimendua eta zuk iten duzu rollo trasteoak entzia tablakok. A ber, bai, aldeten einen behintzat bai. Ikusten baet, adibidez, temperatura aldaketakin daola, negua, udara, tal, hor gitarrak nahiko desente sufritze dute, eta askotan pasatzea, ez pasako zitaizuen, sokak derrepente urrutiko daudela, o gertu gita trasteatu ite ez, trasteatu da, hor itaizula, hemen hor soinu arrarok ez, sokak. Eta hoiek, bai, saiatzen naiz ni moldatzen, ez. Gero ikusten baet daukatela jira bat, bintzat kontzertu asko datozela eta gitarra batzuk erabiliko ditutela asko, ordun bai zatzetela, ez. Ordun itetena, eraman luzier baten gana eta revisio bat, dena ajustea, jartzeko perfecto, tal, elektronika baita ondo garbituta, eta, eukitzeko ez emateko arazoik, ez. Vale, más o menos soinua atera deu, a ver.